Hola, Julio Calleja naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko Kirol Zientzien Fakultateko irakaslea eta gainera kirolariak entrenatzen ditut. Atsegin nuelako ikasi nuen gorputz hezkuntza. Galesen bukatu nuen karrera, eta itzuli eta gero ikasten segitu nuen. Tesia bukatu ostean zenbait herrialdetan izan nintzen lanean, Australian, Estatu Batuetan eta Ingalaterran. Behar bada, esperientzia politena Chicagokoa izan zen. NBA-ko Chicago Bulls taldearen jarraipena egiten dioten ospitalean izan nintzen. Medikuekin lan egin nuen, eta lankidetzaari esker gaur egun haiekin lanean segitzen dut gauza askotan. Azken urteetan asko hobetu dira entrenatzeko sistemak. Kirolariek gero eta modu zehatzagoan entrenatzen dute. Kirol bakoitzean ematen diren erantzunen ezagutza gero eta handiagoa dugu. Naiz eta ekipo bateko kide izan, eta leku berean entrenatzen egon, ordu asko ematen dituzte bakarkako lanean gabeziak hobetzeko eta duten postua indartzeko. Horrez gain, biomedikuntza laguntzak funtsezkoak dira. Inguruan mediku, nutrizionista, fisiologo eta biomekaniko talde on baten duena, gai izango da bere errendimenduari etekin handiagoa ateratzeko eta dominak lortzeko edo partidak irabazteko behar izaten den 1% edo 1,2% hobekuntza lortzeko. Talde, selekzio edo goi mailako kirolariekin izan dudan esperientziak erakutsi dit, goi mailan dauden jokalariak bikainak direla. Bere gaitasunari esker iritsi direla maila horretara. Benetan, jokalarion eta bikainak emozioen kudeaketak ezberdintzen ditu. Une jakinean, abiadura oso handian, erabaki zuzenak hartzen dakien, jokalariak lortuko du arrakasta. Zer da prestatzaile fisiko bat, Alberto Inurrategirentzat? Prestaketa fisikoa antolatu, planifikatu eta egiten den lanaren jarraipena egiten duen arduraduna. Prestaketa nik bai ulertzen dut batetik errendimenduari begira eta bestalde errendimendu hori arriskuaren aurrean zenbat eta hobea izan arrisku horiek saihesteko ere balio lezaken zerbait moduan. Me he escapado, tío. ¿Sé ni qué hora es? Las dos. Hace una hora nos ha tapado una avalancha a la tienda. Hemos salido como ratas. Y bueno, 20 minutos después nos ha caído otra que, bueno, nos ha llevado el milagro. Y bueno, pues hemos bajado aquí. A ver debajo si una piedra. A ver si la contamos. A ver si la contamos, pues. Pero vamos. Todo cerquita, ¿eh? Cerquita, cerquita. A ver, repisa txiki bat egiten dugun. Gutxienez zer itxeko, zertzeko. Bueno. Gutxienez, goiko... Aitzonek, babes ematen digu. Babesten gaitu. Ezker eskuinetik, abalantxak edortzen ari dira. Bizitza duzu hor jokoan. Dudari gabe. Kosta egitea zaigu askotan hori ala onartzea, baina nik ez dauka zalantzarik zenbait egoeratan arriskuan jartzen duguna bizia bera dela. Naiz eta, mendia ez dugu horrela planteatzen, mendia planteatzen dugu gustoko zerbait moduan, baina kontzientzian izan behar dugu zenbait unetan arriskua oso handia dela. Thank you.
Lo que se está haciendo ahora es aplicar la investigación básica del laboratorio de otros países. Kirolarien errendimendua hobetzen laguntzeko, Kanada eta Australia bezalako beste herrialde batzuetako oinarrizko ikerketa aplikatzen da hemen. Y luego además esos datos dentro de la facultad de alguna forma fakultatean datu horiek ezagutza zabaltzeko helburuarekin erabiltzen dira. Herritarrek informazio hori ezagutu dezaten aldizkarietan publikatzen dira, edota kirol errendimenduarekin zerikusia duten doktore tesiak argitaratu. Con temas de rendimiento deportivo. La tecnología ha sido otro de los aspectos que más ha evolucionado y por ejemplo en el caso de Gehien garatu den alderdietako bat teknologia izan da. Adibidez, Ego Polora Albertok egin zuen espedizioaren prestaketarako babesten duen konpainiak jantzi batzuk eman zizkigun abiatu aurretik probatzeko. Albertoren anatomiara moldatzen ziren ikusi zenezan. Ezkenekielako Albertok hotzari nola erantzungo zion. Kontuan izan behar da, Himalaian 8000koak egiten izan zenean, temperaturak 0 azpitik 15 edo 20koak izan zitezkela. Baina Albertok muturreko hotzari nola erantzungo zion. Ezkenekien, 0-60 graduko temperaturari. Azken belaunaldiko jantzi sofistikatu oso arin bat bidali ziguten. Jantzia gaizen muturreko hotza jasateko eta gorputzaren temperatura gordetzeko. Fadurako hobekuntza zentroan zenbait proba egin genizkion. Hango medikuekin batera, jantzia Albertori egokitzen ote zitzaion aztertu genuen. Muturreko jarduera dagoen kiroletan, hotz edo altuera baldintzek kirolarien errendimendua kaltetu dezaketenean. Kasu honetan, goi mailako himalaista den Alberto, teknologiak lagun zaitzakeela adierazten duen adibidea da hori. Zure esperientzia kontuan izan da, hainbeste urtetan, evoluzio bat izan du prestakuntza fisikoak? Nik uste dut, poliki-poliki, gero eta kontzintzia gehiago dagoela, prestaketa fisikoak daukan garrantzia horri begira, eta zakin mendira begira ere, plangintza jakin batzuk egiteko aukera eta dago jendea bai espezializatua dagoena eta kirol medikuntzan ere mendiak egin du bere txokoa eta hortaz nik uste dut gero eta ezagutza gehiago dagoela arlo horretan ere eta importanteak direla eta oso lagungarria direla mendira begira. Iristea oso zaila da, non eta ez dituzun gurasoak aukeratzen, gaitasun apartekoak izatea zaila da, eta gainera oso aldeko ingurua eta entrenamendurako eta sakrifiziorako gaitasuna izan behar da. Mundu guztia ez dago horretarako prest, jakinik iritsi zaitezkela, edo ez. Nik esango nuke, beste alor batzuetan bezalaxe, iristea oso zaila dela. Alderdi honen artean, behar bada, titulu edo dominak lortzen diren momentuak nabarmenduko nituzke. Batez ere, taldeko kiroletan beste erabatera bizi delako. Guzti horretatik, kirolariekin duzun harremana gelditzen da. Behar bada, txarrena da, jabetzea, kirolaz modu ez oso etikoan jende asko bizi dela. Titulu bat, edo domina bat, edo kirolariak bere helburuak lortzea da benetan atsegin duzuna, baina askotan inguruan badaude parasitoak diren egoera batzuk, horren atseginak ez direnak. Baina ulertzen dut sistema ekonomiko global batean gaudela, espektakulu bat handela eta kirolaren parte dela, horrekin bizi beharra dago.
y con eso hay que convivir.